Pensionistak aurrera. Kalean jarraituko dugu adinekoen beharrak artatzen diren arte. Datorren asteazkenean, urriaren batean, adinekoen nazioarteko eguna ospatuko da. Eta horregatik gaur egun hori gogoraztearen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Adinekoen eskubideak eta beharrak babesteko beharra ikusarazteko. Sakanako pentsiodunen mugimenduak kalean jarraitzen du gutxieneko soldataren berdina den gutxieneko pentsioaren osagarria, persona fisiko errenta zergaren taulen aldaketa eta arreta eta zaintza publiko eta kalitateko zerbitzuak aldarrikatzen. Gutxieneko soldatara iritzi arteko gutxieneko pentsioaren osagarria gainditu gabeko erronka da eta gainera premiazkoa. Eta berriro diogu, hau ez da erabilgarritasun ekonomikoaren kontua. Nafarroako gobernuaren eta foru parlamentuaren borondate politikoa besterik ez da behar. Horregatik, 2026ko aurrekontuetan, bai ala bai, gutxieneko pentsioa gutxieneko soldatarekin parekatzea eskatuko dugu.